Egunon. Bueno, gaur aurkeztera gatozenak dira berrian dauzkagun zenbait neurri eta zenbait praktika. Ulertzen dugunak bizitza familiarra eta lana uztartzeaz gain laguntzen dutela bizitza pertsonala eta lana uztartzen, horregatik izenburua. Berriaz bi hitz, 2003an sortu zen, bere misioa da egitekoa da euskarazko komunikazio esparrua indartzea, euskarazko edabideak sortu eta garatzea. Enpresa talde bezala osatua dago. Eta gaur egun gaude, esparru komunikatiboa paperean eta interneten. Pentsatu dugu garrantzitsua dela aurkeztera goazen praktikak eta neurriak aipatu aurretik adieraztea berria taldea nolakoa den. Berria taldea ze pertsonek osatzen duten. Pertsona hauen ezaugarriak direlakoain justu ere gero uztartzen neurri horiek definituko dituztenak. Alde batetik, 123 langilez osatzen da berria gaur egun, genero aldetik neko orekatua, 152 dira emakumeak, 148 gizonak. Adintarteak ere ekarri ditugu, ulertzen dagulako pertsona horien adinak ere markatzen ditula pertsona horien beharrak. Ikusten denez, franja nagusia 35, 50 urte arte hortan kokatzen da. Nahiz eta gazteak ere deixente diren. Bestalde, plantilla erdia pasatxo da guraso, berrian. Eta azken ezaugarri bat ere ekarri dugu, iruditzen zaigulako zeharka bada ere adierazle bat badela pertsona horien asebetetzen mailaz. Eta da injustu ere talde egonkorra dela. Atera degun datua da azken 5 urtetakoa, eta 107ko rotazio bat adierazten du. Pixka bat, kontatuko ditugun neurriak eta praktikak non kokatzen diren, ze marko duten ere esan nahi genuen. Erreferente bezala daukagu Euskaldunon egunkariako lanituna. Ondoren berriak izan ditu beste bi lanitun, 2005koa eta 2008koa, eta hor jasotzen dira aipatuko ditugun neurri gehienak, konziliazio neurri gehienak. Aipatu gabez genuen utzi nahi baita ere beste bide bat egiten ari gerana, eta da berdintasun plana martxan jarri genula, lehenengoa, berriakoa, 2015ean. Orduan hor baditugu 10 helburu zehatz, ekintza batzuk, eta momentu honetan horiek guztiak aurrera eramateko berdintasun batzorde bat indarrean dago berria taldean. Eta pixka bat ze balio duten gaur aipatuko ditugu neurriek edo praktikek. Hiru azpimarratuko nituzke. Alde batetik, familia eredu zabalago baten aitorpena egiten dute, bizimodu desberdin batzuena. Beste batetik, kontziliazio neurriak ez bakarrik familia edo zaintzara bideratuak, baizik eta bizitza personala garatzeko bidea ematen dutenak direla. Eta gero daude hor, ardura partekatua eta berdintasuna, berdintasun planaren kontestuan bidea egiten ari gera, ze emaitzek erakusten dute badagoela oraindik horrelantzeko. Eta hauek dira neurri zehatzak, edo gure praktika zehatzak gaur hemen azalduko ditugunak. 8 dira. Lehenengo 3 dira permiso retribuido edo ordaindutako baimenak, baimen egunak. Ulertzen dugu lehenengo 3 batez ere duten balioa dela aipatu dugun lehenengoa. Familia eredu desberdinak aintzat hartzearen hain justu ere. Edoskitzearenak gehiago egiten dio referentzia gurasotasun eta haurzaintzari. Eta gero dauzkagu lanaldi murrizketak, eszedentziak eta eszedentzia motzak edo lan kontratu eteteak. Eta hauek bai nolabait ere bide ematen dutela berriako langileek bereien bizitza personala garatu dezaten. Nolabait ere bereien profesion ere eten bat edo murrizketa bat eginez, beste behar batzu erantzuteko. Eta azkenik etxetik lan egiteko aukera dugu, baita ere kontziliazio neurri bezala ulertzen duguna. Ezkontza baimenari buruz, berriako lanitunak eta lehenagotik ere referente bezala aipatu dugun Euskaldunon egunkariakoak, argi uzten du, ezkontza ofizialik egin gabe baimena hartzea egongo dela, bikotea edo zein moduta osatuta dagoela ere, eta ematen du pauso bat eta aitortzen die baimena hartzeko aukera langile guztiei, baita bikoterik ez dutenei ere. Orduan, nolabait ere familia eredu zabalago baten alde. Eta orduan, ezkontza izan ala ez, edo bikote izan ala ez, langile guztiek dute baimen hori.
Erditzeagatik baimenean gauza bera. Bikoteari ez ezik, amaren bizilagunari edo nordela ere, baimen hori onartzen zaio. Eta gaixotasun eta heriotza baimenen kasuan, zuzeneko familiaz gain, lagun min edo etxekideen heriotza edo gaixotasun kasuan, langileek baimena ere hartu dezakete. Orduan, aipatu bezala, irutzen zaigu dela, balio dula, nolabaiteko familia eredu zabalago baten, aitorpena egiteko. Edoskitzeari dagokionez, legea jasotzen duen baimen bera da, gure lanituna jasotzen duena, baina zabaldua. 9 hilabete arteko izan beharrean, aurrak urtebete egin artekoa jasotzen du gure lanitunak, berrian. Gainera, langileak berak erabaki dezake metatu nahi duen edo ez du enpresarekin adostu beharrik, eta metatzea erabakitzen badu, hilabete osoko baimen bada, hilabete naturala. Honek zuzenean gurasotasunari egiten dio kontziliaziorako mesede. Lanaldi murrizketai dagokienez, lanitunak printzipioz horrez du pauso bat gehiago eman, legeari begiratzen badiogu, baina bai praktikak. Azken urtetan, lanaldia murrizte askatu duten langile batzuk, ez famili zaintzarako, beste zenbait zereginetarako, behar profesionalei erantzuteko adibidez, bestelako proiektuei, eta horiek ere, naiz eta lanitunean oraindik ez daukagun ala jasoa, bidea izan dute. Eta azken urtetako eskaera guztiak, albidetu ditugu urte hauetan. Ulertzen dugu neurri honek eta gero aipatuko ditugun beste biak, posible egiten dutela bizitza pertsonalaren garapen bat. Pertsonek hartzen dituzte neurri hauek, zaintzaz aparte, izan daiteke proiektu profesional bat aurrera eramateko, ikasketa desberdin batzuk egiteko, edo dana delakoa. Borondatezko eszedentzietan, erreztasuna da, berriaren kasuan, zaintzarako eszedentzien kasuan bezala, hauetan ere lanpostu bat gorretzen dela. Orduan, gero ikusiko dugu emaitzetan, baina eszedentzia eskarako purua handia da. Eta eszedentziez gain, legez eszedentziak 4 hilabetekoak izan barrutenez gutxienez, errezten da kontratu etete motzagoak ere egitea, guk baimen bezala ulertzen ditugunak. Eta hauek ere langileak eskatzen dituzte eta erabiltzen dituzte proiektu personal, profesional desberdinak aurrera eramateko. Eta azken neurria etxetik lan egitekoa da, lehenagotik geneukan indarrean, baina 2015ean sistematizatu genuen, prozedura txiki batekin, eta gaur egun 18 egunez lan egin dezakegu berriako langileok etxetik. Gainera plantilla ia osoari eragiten dio gaur egun. Eta hauek, pixka bat emaitzak. Iruditzen zaigu beharrezkoa dela, lehen ere aipatu da hemen, ikustea da baloratzea zer erabilpen duten neurri hauek eta nola hartzen diren. Ezkontza baimenari dagokionez, besterik gabe, azken 3 urtetan 14 eskaera egon direla eta azpimarratzekoa, eskuineko irudia, edo ezkerrekoa barkatu, azkenean langile erdiek hartu dute ezkontzari lotua, baina beste erdiek, baimena hartu dute beste kontestu batzuetan eta beste egoera batzuetan. Izan bikote, ezkontza dena dela. Lanaldi murrizketei dagokienez, oraindik ere gehienak zaintzara bideratutako eskaerak eta murrizketak dira. Ikusten da, 3 laurden oraindik zaintzara bideratuak direla, baina badago hor laurden bat, bestelako proiektu profesional da personalak aurrera eramateko. Eta gero hor euneko asebetetzea da, esan nahi dut, egin diren eskaera guztiak, borondatezko murrizketen kasuan ere aurrera atera dira, bidea eman diegu. Eszedentziak, uste dugu zenbakia oso altua dela, azken 5 urtetan 39 eskaera izan ditugu, eta horietatik erdiak dira zaintzakoak, baina beste erdiak dira bestelako egoera batzuei erantzuteko eszedentziak. Eszedentzia motzak edo 4 hilabetetik berako kontratu eteteen kasuan 9 eskaera egon dira 5 urtean, hauek esan dugu guztiak direla proiektu profesional edo personalak aurrera eramateko. Guzti hauetatik ez naiz geratu, baina bai ikusi duguna izan da kontziliazio neurrik gehienak emakumeek eskatzen dituztela, oraindik orain, eta gainera zaintzara dedikatzen diren gehienak ere emakumezkoek hartzen dituztela. Orduan hori ere bada emaitza bat, eta guk hor berdintasun planaren kontestuan badaukagu lan bat egiteko, eta horretan ari gera hori landu nahiko genuke. Eta azkena etxetik lan egitearen aukera berdina. Plantillaren 20ak edo erabiltzen du,
eta gehienak emakumeak dira kasu hortan ere. Azken puntu bezala, arrakasta faktoreak edo aipatu gabez genitun utzi nahi, ulertzen dugu beharrezkoa dela horrelako neurri batzuk hartzeko eta mantentzeko malgutasuna sinistea. Baita ere pertsonen, langileen pertsonen beharrak ezagutzea, azkenean esaten ari gera marko legala gainditzen duten neurriak bultzatu nahi ditugula eta zaintza edo familia beharretatik harago dijoazenak. Orduan ezinbestekoa da ezagutzea ze behar dituzten lankideek berria osatzen duten pertsonek. Eta azkenak kudeaketa neurriak egukitzea, zen egia da, gauza batzuk gestionatzeko ezinbestekoa direla, prozedura batzuk, ratio batzuk, eta ikusten dugu horiek direla pixka bat arrakasta faktoreak. Eta honek mugatzen dugu. Eskerrik asko.